Egunon, good morning, bonjour, eta sorionak Euskaltzaindiari. Mendeurrenerako antolatzen ari zareten egitarau zabalari esker, benetan gizarteari begira jarri zaretelako, eta Euskaltzaindiaren irudia nik uste erabat aldatzen ari dalako. Batzuentzako akademia, arau emaia besterik etzan, Euskaltzaindia eta oroino ez dira beste esparru batzuetara zabaltzen ari zarete. Mendeurreneko ekitaldi eta jardunaldiekin beste esparru eta arloetara zabaldu eta hizkuntzaren ikuspuntutik egin duzue ekarpen ezin hobea. Euskal Herri osoan, euskararen lurralde guztietan, 9 kongresu antolatuko dituzue 2019 bitartean, eta hainbat ekitaldi desberdin eta horietako bat da gaurko literaturari buruzkoa, goi-mailakoa hau ere. Era guztietako gaia jorratzen ari dira kongresuotan, gizartearen interes orokorrekoak batzuek, esaterako hizkuntza eskubideen ingurukoa edo teknologia berrien ingurukoa, beste batzuk ostera teknikoagoak, baina beharrezkoak ahoskera, dialektologia, gramatika eta literaturari buruzkoak. Gaurkoan, literatura arloko nazioarteko aditu eta arituak izango ditugu hemen, gorengo mailakoak, eta euskararen ikuspuntutik ere egingo dira ekarpen ezin hobeak. Beraz, Euskaltzaindiak bere eguneroko lanari esker eta mendeurreneko egitarau zabalari esker, euskararekin, euskal kulturarekin eta euskal gizarte osoarekin konpromiso sendoa berrizten ari da, gaur egungo gizartearekin bat eginez, genero ikuspegia txertatuz ere, eta hau ere postekoa da. Euskara ehuntzen da mendeurreneko leloa, eta lan horretan buru belarri ari da Euskaltzaindia. Euskara zaintzen, ikertzen eta lantzen. Euskalgintzarekin batera eta euskal erakundeekin elkarlanean. Elkarlanean ari gara Euskaltzaindia eta Eusko Jaurlaritza ere. Eta mendeurrenerako babes osoa izan duzue eta izango duzue Jaurlaritzaren aldetik. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuan aurrera egiteko elkarlana dalako ezinbestekoa. Euskaltzaindia, herri erakunde eta euskalgintzaren arteko alegia. Eta Eusko Jaurlaritzak horren aldeko apostu sendoa egin du, konfidantzan eta elkarrekiko errespetuan oinarritutako lankidetzarako prest egongo gara beti. Beraz, jarraitu horrela.